Jarraipena emango diogu gaurko saio honi. Arnasuneen garapen jasangarri baterako aintzatatu behar dira oinarri eta printzipioa nekazaritza da gaurko topagune honen xedea. Horretarako abila dutra izan behar dugu zer ulertzen dugu jasangarritasunaz. Eta orain arte jasangarritasuna izan da plano ekonomikoa, plano soziala eta plano ingurugiroko planoak elkartzen ziren gune hori edo hiru plano hauen arteko orekari deitzen zitzaion jasangarritasuna. Aldiz, Arnasuneen garapena jarri garenean, plano kulturalak ere berebiziko garrantzia du, eta plano soziala plano esanguratsu bat izan beharrean, ziharduneko plano badela ere kontutan hartuta, jasangarritasuna izango da plano sozioekonomikoa, plano soziokulturalak eta plano sozioingurugirokoak talka edo oreka egiten duten gune hori. Jasangarritasuna horrela ulertuta, oraingo gaiburu honetan, jasangarritasun sozioekonomikoaren esanahiaz hitz egiten arituko gara, horretarako beharrezkoak diren oinarriak eta printzipioak horretaz jarduko dugu Joseba Garmendiak, eta jasangarri hau pertsonek egiten dute, eta pertsona horiek behar bereziak dituzte edo oinarrizko beharrak dituzte, eta guzti horiek asetuak izan behar dira garapen jasangarri hori jasangarri izan dadin, eta hain zuzen ere horretaz, oinarrizko zerbitzuetaz arituko da Xavier Bengoetxea. Josebak presa dauka, egun hasiera batean pentsatu zen bakoitzak 15 minutuko azalpenak egiteko denbora izatea, ondoren gure arteko eztabaida bat egitea 15 minututan eta ondoren zuen galdera txanda aukera ematea. Egingo duguna da hizlari bakoitzak bere txanda hartuko du eta ondoren zuzenean zuen galdera erantzunetara pasako dira. Ondo ibiltzen da zaizu. Agonela, zuekin da Joseba Garmendiak. Eskerrik asko. Pesa ez, ordu batetan da egin bala bat. Orduan, beste konpromeso bat dutu bala. Bueno, a ber, pixka bat horratzearen nire esperientzia da nire trajektoria bat azeneko hamabo zuteetan torriko garapenera lotuta egon da. Eta orduan ez dut ziraten, ba, neurri batetan, ba, Arnasuneak edo Euraldea eta garapena lotu altzateko. Ez azken batean, konkurazio bat leku batetan pintatu balizateko eta egorazko delako gutxienizko oinarri material batzuk egotea eta baita ere gara osagatzuak eta beste baliabide batzuk ez horretaz zerbitzuetaz eta xaler zer gara gogo batzen duela eta ez zuko naiz garapen ekonomikoa bat ez. Orduan, hitzaldia atalatu dut lauzatitan, sarrera batean esplikatuko dut batokiko garapenearen inguruko etxamendua edo teoria ezberdinek edo azketa ezberdinek ze ondorio nagusi aipatzen dituzten eta zer kontutan hartu behar da, nire ustez, erotizu dian grabe batzuk. Bigarrenak bi esperientzia jarriko ditut maila gainean. Esperientzia hauek herri txikien garapen endogenoko esperientziak dira. Eta nik uste hori baliagarria izango dela, baina horri batetan, beste bideku batzuetara eramateko. Eramateko ez dut dago, zeu ezki primia horienak herri txikietan eramaten direla, herri horietan baina. Herri horietan zirinak ikusuta zein den Arnasunearen mapa, garapen agentziak dituzte, eskoletan antolatuta daude, eta normalean garapen agentziak herri handietara edo herri handietan formalizatzen dute bere egin esfortzu nagusiena. Ondan, nire ustez, ideia bezala, egongo litzateke nola herri txikietatik beste esperientzia
zientzia edo arkitektura osagarriak ere dituzte, ba, azematean herri txikien iraunkortasuna mantendu izateko. Eta hor ikasu da den, ea Baiarako esperientzia eta Zerain herriko esperientzia, eta gero ondorio batzuekin amaituko. Orduan, bueno, labur komunez, sarreran lau ideia kokatuko ditut, bat, nazioartean tokiko eta regio edo lurralde garapenak zenolako pisua duen hauten edo batzuen edo utopiko batzuen ideia batzuk edo akademian eta nazioarteko erakundeetan gaia egoetaz tratatzen den. Bigarrena da zelan garapena, hori eskarrizkarriko dut, bigarrenik ezberdinduko dut erregio eta lokal edo tokiko mailak oso etorriak direlako, eta askotan literaturan nahastu egiten dira, eta azkenean, ba, estrategia ezberdinak eta nagusiki manatzen dira zonta honetan botunak, eta alagoetik berako eta betiko dako estrategia ezberdinetan. Eta, ba, azera noa, nazio artean, tokiko eta erregio garapenak edo eta pisu gehiago hartzen ari da. Normalean, indar edo sendotze horiek krisi garaietan suertatzen da. Berdina garatu zen, lagu eta margarren amarkadan, eta bidez ego euskal herrian sortu ziren batezen egin Gipuzkoan eskualdeko garapena jantzia nagusina. Bai? Eta momentu honetan, bizitugun errezesio handiaren garaianetan, ba, herri bere indartzen joan da gaia. Eta horren ba, isla da, nola nazioarteko hainbat erakundeek, Mundu Bankoa, Europar Batasuna, OECDek eta bar, ba, nola gehiagoetaz, hasten dira, teorizatzen, eta behintzat bere agendan sarrera dut. Horra, lehenengo ideia ez konzertek hori, gehiago ez da estragurtza bat zuen egin bat, eta mundu mailan lantzen ari den gai bat da, eta gainera nazioarteko erakunde ofizialta. Bigarra, nola hori zen dugu garapena, abuso garez, eta era horretan dugu zaten duko, zer, hortaz edo zein dezakegu, eta ideia nagusena da, bat, historikoki garapena uratu da, azkunde ekonomikoarekin berbindu egina, eta horretan dugu nano eta munduko bankoak horrela kontzen azken duen. Eta ikusten dara da, bueno, bai, hori eta marrena makarrik aurrera, ba, garapen ekonomikoari basatzen zaizkio da beste dimentsio bat. Zeru baina ez zaizkio da beste dimentsio bat okurtan hartu garekoa. Dimentsio nagusiak daude ingurugiroarekin lotuta, eta badago jasangarritasuna edo iraunkortasuna, multzateke, eta ere baita ere, ba, dimentsio soziala baneatu egin behar da, eta hor, aurrera pausura ematen duena, batez ere, da nazio batuetako peinut erakundea, non eta Banku Mundialaren irizpidearen aurka garapena neurtzeko beste irize bat erabiltzen duen. Nazioartek normalean erabiltzen den irizea garapena neurtzeko da Banetu Autogorrika per capita buruko, eta denudek konposatu zuen ezentzen giza garapenaren irizea. Non eta banatzen diren errentaren faktoreak eta baita ere osasunarekin eta erakuntzarekin dutako faktorea. Bueno, indize hori da nagusi da, gero indize nagusi horretik beste bat dute bezorri dira, non eta genero, askatasuna, eskubide zibil eta politikoak, eta bar eta bat dimentsioiek ere barreatzen hartzen dira. Hora, esan nahi duena da, zenbaten da, garapen da, ez da lagunatu behar bakarik egiten ekonomikoetan, baizik eta betere ulertu behar dela, bueno, termino sozial, politiko, ekologiko edo kulturaletan. Bizitatea sustatzea garrantzitsua da, herri txikietan adibidez aisia sekulako garrantzia dauka, jendea mantenua izateko horretan, erakargarria izateko bizitzeko, eta dena ez da ekonomia, oleratuta ekonomia, enpresa sortzea, lanpostua sortzea, eta merkataritza sustatzea. Bezala. Hala ere nik esango dut, nizien datuko nez, gehiago ekonomia. Nire ustez, askotan ahaztu ditzen dago ideia bat, eta da, neurri batean, zerbitzu sozialak ari bezu sartu nire balin badira,
zerbitzu kulturalak eta arrasotasun egon baina guzti horrek oinarri material bat eki behar duela, oinarri produktibo bat eki behar duela. Eta nire, zoru behorren gainean, baina ikustu dut zentratu gara dela. Literatura tokiko edo lokal eta regio eskalak era diferentean tratatzen dira norroke askotan. Eta nire ustez, beak banaldu egin batean. Normalen, regio eskala hartzen da, estatu espainolean izango lirateke autonomi erkidegoak, bai? Edo hartu eta Euskal Herria erregio bat zela. Eta gero tokiko eskala izango lirateke herriek, udaletxeek edo kontzejuek eta beste erakunde lokal batzuek berein artean sortzen dituzte mankomunitatea, partzuergoak eta horren eskaletan zateke herrikoa abiatuta, baina ez da herrira mokatzen ez eta eskualdeak ere sekulako garantzia hartzen. Horren, tokiko eskala hau zentratuko gara, erregioko eskalarekin alderatuta baitu gabezi bat. Horren, bat izango izateke masa kritiko falta eta elementu klare batzuen eta bezerota ba, politika bat sistemiko batzuk eta aurrera garen abizateko. Hala, eskualde guztiek, ez dituzte universitateak, eskualde guztiek dituzte zentro teknologikoak, eskualde guztiek dituzte lanbide zikitako zentroak, herri guztiek dituzte eskolak, bai. Horren, zenbat eta eskala txikiago egin, horren eta baliabide guztiago dituzu. Bai, horren hori, lehenengo kontua, politika industriala bat aurrera atera nahi balin bada, da derrigorrez elementu bat duzik horretu behar ez du, eta eskualde guztietan eta bere elementu guztiik. Bigarrenek, legez, bueno, bintzat, Nafarroa garaian horrela jarretzen du, Araba Bizkaia eta Gipuzkoan, lege berriarekin, udaletxeei onartu zaie, aitortu zaie, sustapen ekonomikoa bultzatzeko eskuduntza, baina hori hori nik edago geratu gabea da. Ez da gauzatu, edo finantza iturriak hori aurrera egiteko, eta garrantzitu izango izateke hori benetan errealitatean bilakatzea. Eta gero dara txoz dituzte, baliabide finantzio egonkorrik, garapen izateke, aurrera egin izateko, eta ez dituzte nahiko ma. Hori da, gabezen aldetik, baina baditu, ahalmen batzuk edo kontzertasun batzuk, eta bat da, analisi identifikazio prospektiba gaitasuna, beraia dira hobekien ezagutzen dutenak bere ingurunean dagoena, indarren norenak aktibatzeko gaitasuna, identidade sendoak, konfiantza, kolaborazioa, kapital sozialaren terminoaren osagaiak aktibatzeko gaitasuna, berari ekintzaile ezagutzatzeko gaitasunak, bai? Horda moro daude palanka batzu norentak jokatu egiteke. Estrategia edo zinen dago ginez normalean literaturan bi multzota manatzen dira berapen estrategia, bat da top down eta beste goto nago. Top down erogetik berakoak, batez ere Frantzian barruta bakarren amarkadan eta azkeroztik Europa gehienean aplikatu dira, ba, laroita margarren, hogeita margarren dira. Eta nagusiki da, gobernu zentralak erabakitzen duela, nuntzer egin behar. Normalean bi figura ditu, bi aktuazio hilo ditu, bat da azpi egitura sustatzea, pentsatzen delako kapitalaren merkantzien eta pertsonen irisgarritasuna hobetzen balin badugu horrek garapena sustatuko duela, eta bigarrena da enpresak leku batzuetan kokaraztea, ba, edo diru laguntzak ematen, edo zoru industriala ematen, eta hori da eskema klasikoa, eta gaur egun gure buruetan nagusiren eskema. Hala, zenbat herrietan pentsatzen da, bueno, gu garapena sustatzeko, programa elektoraletan ikusten da, zer gira dugu, ba, behar dugu autobia bat, edo behar dugu polioen industria bat, edo behar dugu eta gizarra. Baina, normalen azpegiturei lotutakoak elementuak dira, eta hori oso murritza da, eta baina da, eta akatsa hori bat, eta da, pentsatzea elementu batek, bakarrak, edo bik, arazoak konponduko dutela. Eta norbetek, bueno, hauek porrot egin zuten, estrategia guztia eta adibidez Italiak, nire horrek batetan, ba, Italiaren dagoa
laguntzak edu zituzenean, enpresariek iparaldera betatu ziren, lasi asko, berean egin inguruan ez dutelako kontutan hartu, ez zegoela industria osiliarri, ez zegoela lan esko kualifikatua, ez zegoela baldintza, eta barata. Norbete hori negari badu ikusi horrelako adibide bat, edo bi adibide, bat izan zeteke joatea burgira, erronkariko baiaran, eta ikusten nola dago poligono bat utxiko. Eta beste bat da aziona. Aziona inundari. Lago aziona jarrita horren justo bat horren ondoan, kasun bat zen horre sustatuko zuela inguruan industria kargo eta sustatu. Lago planta hori eta duktuz. Bale. Aldiz beste estrategia eta gartze laro ibarren nea marka, laro eta madarna marka joratzen azten duela botona, beti jende gorakoa, horren alde egingo dut nik intervenzionetan eta libera jarriko ditut. Otona pesan duena da, tokiko eragilek, ezberdinak, adosan dutela, garapen estrategia bat nolan diseinatzen dute eta horrela erabaten dute. Eta normalean beste ezaguarri batzuk ditu, bukaeran ikusko dituguna menon horreatzeko, parte hartzen eta errekikaritzen da sozialen dituta, lurraldeko baliabide eta ezaguarri menon beharretuta, lokalki sortuak eta zuzenduak dira, eta nola den zen dira nara, hau ez dut jorratuko zuen duaz behar duan abiltza. Hau gara onzatzoa da, botona konar bideak abandali sozialak eta ekonomikoak ditu, empoderamentua, elkarrizketa, autonomia maila jorratzen du, baliabideak identifikatzen ditu eta aktibatzen ditu, instituzioak irekiagoak eta bat dira, azkune ekonomikoa iraunkorragoa da eta demoran nagoetan mantentzen dira, errotuta dugulako lurralde bat zuetara, probaita egitea hobeagoa da, eta bat abar, baina kontu zuketa ere ditu arriskuak eta desabantaiak. Eta hori ere, guztiak urtutan hartzeko da bat, demoraldetik, prozesu luzeak dira. Bestak oso resan dira, ez da gobernuak egarriz du, gero, askotan, nik esaten dut, garapen agentziako langileak direla dinamizatzen ere soziokulturalak bezala. Beraien lana delako, tokiko eragile ezberdinen arteko interakzio eta interesak batzen jartzea, eta bide batean alineatzea eta animatzea horretan esfortzu bat egitera. Herrietako jaiak antolatzen diren, antzeko esperientzia edo estrategia da, eskari ez berriak hartzen dituzu, bereiek ez daude berri gortuta parte hartzea, hori garrantzitsua da. Ez berri doa egin bat azalan plan estrategiko bat enpresan, eta azalan plan estrategiko bat eskuali batetan, edo nagi batetan. Enpresan, norbaitik plan estrategiko bat ez berri da du kalera da, aldiz eskuali batetan edo tokian, plan estrategiko bat edo estrategia bat aurrelat eratzeko, norbaitik parte nahi garatu ez berri badu, dago behartzen. Demore eta bilabide esan dibertsua konsumitzen ditu, dauka bantain bat, eta da, normalean tinen borondatez dela egiten dela. Horru pile basatzen dira da borondatez. Arrakazen dago berdu matuta. Horren du ideia, batzutan kertzatzen dugu, prozesua parte hartzelea bali bada, irekia bali bada, demokratiko bali bada, ja arrakazen zirtzen dut dagoela, eta kontuz, ez da bada. Hori, balintza behartzuta dira, baina ez dira nireko. Dera, somatu daiteke, edo ez. Eta, bueno, batzuetan epe mutzeko politika ikusgarriak den esan da, polion industrial edo utopia bat, erantzakizat, baina horrela pentsatzea edo zen. Bale, ahi bietan, bueno, azkarri moret. Nik ikaslei, ahi bat batzen dira, ahi bat batzen dira, eta esaten diet, bueno, hiru eskoldea gotatik, bizkaiko hiru eskoldea gotatik, zuek diputazioako kontratu duen arkularitza bazarete, eta bizkaiko foru aldundiak ditu 1.000 euro eskualde batetan garapena sustatzeko, zin aukeratuko zen.
Eta nire galderatzen dute txoria. Zergatik, eta dago lako aireportuak, eta dago lako universitate ondoan, zentro teknologikoak, sale industriala dago lako, autobideak entu dago lako, porot aukera gehiago du, arrakazta aukera gutxik duena zen da lehan. Lehan zergatik, oso horon dago lako, universitateik ez daukalako, zentro urbanitatik urron dago lako, errepideak askarak dituelako, Oda, manualak esaten dituen baliabideen baldintzak betetzen ez dituelako. Bueno, kontua da, gero, hori erkusen dizki eta emata da gai, mila behatzen dut dago eta maikara arte, eta gara gogeratzen dut etxoriari, gero artea eta enolea, eta gero bat emezke, gara eta maikatik ona zeratatu da. Eta emaitza honenak erkusen dituela, galea. Ordan, nik esaten dut askotan, Lea dala Euskal Herren arloa sozioekonomikoan txikita sunetik edo lokaltasunetik egiteta dagoen bigarren bilania. Lehenengo izan zateke ekonomiko operatibak eta bigarrena izan zateke. Lea baina bat, ez konfundetu Lea arte bainekin, zorazki igual bertako jende zaten, baina ez konfundetu zeleak bere bidea arte bai gabe egin zuen. Asi da horretan. Orduan, ez maz, lehan sartzen dira beten lekite eta izpazte, eta lekite eta izpazte ez ziren sartu estrategia honetan, eta hor da bakarri, iru ez bostak itxo ditu. Bostak itxo ditu dira, berdintzak izan doa, gamonoto, nesti eta kolektiba. Hor duan, historia kontatu dut oso lau. Zanko garaian, gazte batzuk, enpesegitzen eta egiten ikasten dut zutenak, eta hasi ziren osartzen, da, beraien baiaren zutela altekutzenek. Baiera horrek, batez ere lehenengo sektorean aritzen zen, ez zaten tradizio industrialik, eta orduan, zerbait egin batzen. Eta orduan, hasi ziren dinamika sozial kultural batean sustatzen Baiaran, non eta marro sozioekonomikoak garrantzia izan zuen. Beraien artean, kultura sustatu zuten, eskualdeko dinamikan eta barreta bat, identitate, eskualdeko identitatea indartu egin zuten, autokonfiantza mundu zuten, eta hortikan batetan, batzorre sozioekonomikoa zertaten, eta bertan, azerketaz egitean gain, ikasen zituzen, edatzen zituzen, enpresak sortzeko plan ezberdin. Eta, aukera ez baina artean, ez zuten, batzuk, zuk eta zuk, horrengo hiru urte enpresa montatzea, ez kooperatiba montatzea. Eta horrela sortu zituzen, kooperatiba batzuk. Ikusi zuten, kooperatiba horiek kokatzeko lekurik ez dutela, zegoela zuen industrialik eta batzuk hondik irauten dute errepide bazterrean. Horra egin zuten planteamendu bat, gazutela poligona industrial. Jozuten, Gamera Kutxaren gana, Foru Aldonira eta bar, eta bereak berein ezkentziten. Edo makinak, edo duran. Eta bereiek ezkentzen. Bereiek ezkentzen zela enpresa sortuko, makina eramateko, eta duran duran. Eta bereiek gazutela poligona industrial. Tematu batean batuta, diurabuntza bat egizitzen eskualdera, diurabuntza daude, bat diurabuntza zala espaloiak konpontzeko, beste pertsioa da zaborrek amai bat erosteko, eta kontua da, diur hori hartu zutela, eta zutela ezan, poligon industriala konozen lekura, errepide bat asfaltatu. Ez hon ezan, errepide asfaltatu zuten. Azkenean, formaldundiak dakitzen gatik, baina gizue, baina, guazen poligon industriala egitea, ipar pentsatuz, konturatzen zareten, ez dut etortzunik ez dagoen da horretan. Bueno, poligon industriala momentu enten dago. Poligon industrialetan daude lareun lanpostu inguru. Lareun lanpostu inguru, 2001 biztaldeko eskualde bateetan suposatzen du, eda lineal, estakulazio lineal bat egiten, sakanan lau mila eta bostu lan postu sortzea bezala. Sakanan langabezia basatuzan eneko zintik eneko goita zeira. Eguneko inoen zegoen langabezik kukuru haundina izan da 2000 pertsonetakoa. Orduan, ez dagoela zemanin balego, lea gai izan da, sakanak behazuenaren ikoitza sortu alizateko. Eta lekeitze eta izpartzen. Gero komplikatu agola, gero sortzen dituzte
Gernikako industrialdea sortzen, Mandonazua, enpresa aztegi bat, azalakunazia, hor badago gobernantza bat, badago esperientzia luze bat, eta bat, baina ez bakaren morarik. Vale. Zereniko kaskoan, zero parezio da, ez dut, zerenik egin duena da zirkula virtuoso baso. Zirkula virtuoso izan da, beraien patrimonia ondaria berreskuratu egin dute, ondare materiala, batez ere, eta ondare materiale horrekin, ba, izuten esposaketa bat, eta ikusi zuten, esposaketa hori frontoian egin zuten, eta ikusi zuten jende pila eta bezala. Eta hori, kontratu ziren, beraien ondareak balio bat zela. Orduan, beraien estrategia izan da, ondare hori berreskuratzea, bada patrimonio arkitektonikoa, badago miazazion da maikako espetxea, servizu batzuk berreskuratu dituzte, edizio batzuk, ofizio zar batzuk, eta bar, meategia ere berreskuratzen ari dira, eta horretan horrek turismoa erakarri du, eta bada, normalen zirkula horri izan da, berriekin duten beste zirkula zabaldu egin duten da. Eta turista horiek bihurtu dira herri horretan sortzen diren ba, merkantzia edo ondasun batuen erosileak. Hartzaileak hasi dira gazta egiten, prezio politika aldatu egiten da, normalean hartzaile kokatzen du prezio osoaren ehuneko hogeita bosta, generalde hartzez egin da, ehuneko hirurogeita hamara, hirurogeita hamabosta kokatzen dut eta bestea, komertzializazio pasean sartzen da, eta bar, eta bar. Zatuko, beste adibide bat, momentu batetan, krisi ekonomiko honekin, gaitea egin zen txibizitzaren sektore guztiak, eta bazen arroztegi bat, eta arroztegi horretan, badarepetela liga beratu zen. Eta bere inkabuz, bertan dago zerein fundazun, ezagun funtzionen bilaten, marxaiatu ziren, ba, beste alternatiba zuk bilatzen. Alternatiba zen izan zen, ba, hau egitea. Zeren duen zako kuadrak, egorrekin. Gero ere, pioletak, aia ibanetan dekorazko bat ziren, bai honetan zuen, hori eba eskoazen ari da, eta bat da. Eta badago, horre zera gara. Eta... Bueno, aki horrak bat. Bat, estrategia bat horrela eraman balin bada, tokiko eraginek horren ardura hartu behar. Adibidez, sakanan, krisia izan da egin zuenean, hor zegoen diskusio nagusia izan, Nafar gobernuak konpondu behar dugu egoera. Nafar gobernua da, du ardura. Eta berez, bere ardura izan. Zer udaletxeik ez duten, eta ez dute eskuduntzarik hori sustatzeko, eta ez dara egon dira bidea. Baina, eskema hori aldatu egin zen. Jarretzen da, eskatzen Nafar gobernuari laguntzak eta horreta bat, baina, guazen guk gure soluzioak bilatzera eta martxan jartzera. Gizartearen poesia oso garrantzitsua da, eta implikazioa. Gizarte kapitala, hau da, gizarte kapitala izan dutzateke pertsonak eta erakunde eragile ezberdineko egin artean elkarlanean nabitzeko ahalmena. Horatako, konfiantza, lehiantasuna, errezipozitatea eta barra, elementu horiek sartzen dira. Hori lan egin diteke asko zer horretu, estratu ideologia ezberdinateko adostasunak behar beharrezkoak dira. Legitimidade prozesuak behar beharrezkoak dira, bezak porrotik goi. Prozesu bat hogei urtetan iraun behar baldin badu, eta hamar urtetan iraun behar baldin badu, derri beharrezkoa da, oinarrizko adostasun bat duen lortzeka. Eta eskala lokalean, tirabira ideologikorako esparroa gutxiak balira. Eskala lokalean, ez zerrak, ez lan politika, egitura hundiak, eskema asko zer laura bat. Bueno, horretan, adostasuna lortzea. Lea, EAJ eta errekotasuna, adostari ziren lehen momentutik izi horretan, eta horrela mantun dute prozesu guztia. Garapen dimentsioa nintzen ditu, baina darik horrez, oinarri material produktiboa behar du. Arrakastarako formularik magikorik ez dago, hau da, ez pentsatu soluzio magikoetan. Pentsatu prozesu magikoetan urteak eta urteak erango dutenak kaoskan dut maizan eta duten du ez. Eta askotan pentsatzen da
garantzitsuna bidala zei ideia gertuko ditugu, ne? Zandik pasatu dintzen esakanaten 2008-2009 uste dut, zazpi itzaldietan pentsatzen dira uste zer egin barta. Eta listo guztiak esatzen zuen, abanik egin gonuke hau, abanik egin gonuke hau, abanik egin gonuke hau, horrek ez duzetan eko balio. Hala, ideia botatzea zer egin behar den, ez du balio zutelako, da hemen azia botatzea bezala. Garantzitsuna da, baratza lantzen. Hala, azia hartuko duena eta ernatuko duena. Horretako beharrezkoa da, gehan beharrezko dira pertsonak edo egitura eta arkitektura. Hala, zer egin baino, lehenengo garantzitsua da, nola eta nok egin duen. Eta gero ideiak etorriko dira. Eta ez guardatu esan ggairuk ebaita ere, diruan etorriko. Bueno, azteko, eso azarren den jen izaten zuen nire zuzten duela norretiek, bere sorterria. Baina egia da, sorterria asko gutzi dugula. Metropolizazio prozesua iman hori gertatzen zuela, handia, erre txiki edatik, jarraitzen du gainera, jarraitzen du gainera. Hemen asko, segur asko, azkitiko asko, behar ez kalin badira, gasoak errezilkoak edo izamakoak edo izango dituzu. Eta hemen ikusten ditudan batzuk, herri txikita jaioa dira, baina hiriburuan bizi dira. Hemen ere, norberak, bere ugari gabera egin dori zergatik unga, ez. Bere herri txiki horretatik, edo landagune horretatik. Zein dira horretarako arrazoia? Orduan, joera orokorrago baten baitan kokatu behar. Eta da, metropolizazio, zein eman batzik zein. Horda, metropolizazio prozesu hori Imanuel esplikatu du, beraz ez naiz luzatuko honetan nahiago entelako galdera erantzunetan zerbait sortzea. Ez baina, kontuan izan behar dagoe arrasgune gehienak landagunekoa direna. Bilbo ez da arrasgune. Arrasgune dauzkagunak oso erritxikia dira normalea. Erri euskagunak, bai, baina arrasguneak oso erritxikia dira normalea. Hori da, iruroi garen amarkadatik aurrera sortu ziren lurralde antolaketan desorea. Horregatik erritxikien uste prozesua eman zen, eta horren arrazaren askotarikoa dira. Demografikoak, sozioekonomikoak, kulturalak, baina gu interesatzen zaigun neurrian zerbitzuen eskaintzarekin ere badu zer ikusia. Orduan, prozesu horrek sortzen dituen ondorioak herri horietako gizartearen sartzea, belaunaldien arteko etena, gazten emigrazioa, osasun zerbitzuen bitxitzea, herri eman denureko ezintasuna, hor luze joan ezake ze ondorioa dituen, ez? Herriko denge izten da, tabarra izten da, izar, bertako gizartea zartu egiten da, eta bar, eta bar, eta bar, ez duzatuko, gurgin zoroa da, gurgin zoroa da. Zenbat eta azpiegitura gutxiago,
erosotasuna nahi dugula goteno, jotzen dugu despopulatzea, beste leku batzukara joaten dira bizitzea. Orduan, agintariek esku dituztenak esaten dute, bueno, zertarako inbertitu, jenderik ez tarima dago. Orduan, zerbitzu bitxe egoten dira, orduan jenderik egoten da, eta gurpil zoro baten nastuta aukitzen gara, ez? Orduan, azpiegitura eta zerbitzuak ezinbestekoak dira. Baina, ez dira berme. Ze gaur egun nik uste eta bitxikitan zerbitzuak eta nik uste dut nahiko ondo dagoela. Baina ala ere, isuri hori, iradura hori, iradura horre jarraitzen du. Beraz, zerbitzuekin bakarrik, ezinbestekoak dira, noski, zerbitzuek ez dagoela dago, eroso ez dagoela dira bizin duen batean, ezinbestean handik jarriko dugu. Baina zerbitzuak eman da ere, ez da ziurtatzen isuri hori eten hori dugu. Oinarrizko zerbitzuak deizkidea. Zein dira oinarrizko zerbitzuak ezinbestekoak? Maila bere jarra bintzak etenak, ba, garbi dago ez ez. Ez da berdina eskola bat izan, eskola herri batean, edo notaritza, ez eta notaritza duten behin egiten, jongo behar, edo jute maria, edo bizitza behin. Baina eskola egunerokoan daukagu, beraz, badaude zerbitzu batzuk, ezin estikoak jo genitzakenak arrasunentza, eta beste batzuk, ba, bueno, eskualdean, edirunuan, dena erakoan kokatu daitezke. Ezin derako eskatu dena edo ezarrez, eskatu bai, eskatu genezak, herri guztietan zerbitzu guztia, baina ez da erreal, ez da erreal. Orduan, herri bakoitzak bere neurriko zerbitzua izan beharko lituzke, edo beharko luke. Hor, subsidiari edaren prinzipioa, lehen aipatu da bintaren, nolabait, landaguneen eta ingurumeneko konseriari zabalde, edo Europako laguntzak landaguneetarako, guzti horiek aprobetsatu, ikertu eta lideratu beharko lirateke ez. Eta zerbitzuen eskaintza horretan, ezin da bakarrik irizpide ekonomikoa edo errentagarritasunaren irizpidea aplikatu. Ze horrekin, jai dago. Jai dago. Lurralde horreka, ingurumean duten inpaktua, naturaren zainketa, gertuko ekoizpena, euskararen arrogune izaera, euskal kulturaren arrogi izaera, eta beste hainbat irizpidea aplikatu beharko dira, zerbitzu hori emateko. Ze errentagarriak nekez izango dira, gero ere. Orduan, beste irizpide batzuk sartu behar dira horiek emateko. Eta gero, garbi dago, zerbitzu horiek hemen esaten zen bezala, autorregulatzeko ez kanpotik baizik, komunitate hori autorregulatzeko gaitasuna ziurtatzeko izan behar dutela. Herri bezala lehenbizi eta komunitate linguistiko bezala gero. Komunitate linguistiko bezala ziurtatzeko lehenbizi, herri bezala ziurtatzeko da. Herririk ez talima dago da komunitate linguistiko hori. Hemen, aipatzen nahi dira, milan eurri, baina herri bat ustutzen nahi bali bat, lau xarekin genditzen nahi bali bat, alperkakoak dira, gukenen, aipatzen ditugun neurri guztia. Lehenbizi, herri hori mantendu gutxinez, eta horret, modu horretakoan da jasen gabean, eusi gartzai. Uste hori dela, lehenbiziko zea. Oinarrizko zerbitzu batzuk, bakatu, azkakun horren zer, demora horretu dira. Oinarrizko zerbitzu batzuk, hor garbi dago, udala dela erreferentzi nagusia. Udala da erreferentzi nagusia, herriko gudeak eta horrekorra ematen duena zerbitzu mailan. Udalegeak, antolatzeko, planifikatzeko eta kudeatzeko, esleitzen dizkio, hainbat eta hainbat zerbitzu. Hamazazpigarren artikuluan, azaltzen dira guzti horiek, horretik nahi baditu ikusi. Aski, bere zerbitzu sozialetatik eta hilerriko kudeak eta daño, hor zerbitzu mordo bat dauzka udala ez behituen. Zer gertatzen da? Erritik horietan, erritik askotan, hori ezin ezkoa dela bakarrik ematea. Horregatik, mankomunitateen garrantzia. Pastorio bez, azken goeran, mankomunitate asko daude, nik nire ingurkoak ezartzen ditu, alizarte zerbitzuetarako, beste hainbat gozatarako, eta nolabait, efizientzia antalegea berak esaten du. Tokiko erakundek efizientzia eta eraginkortasuna bilatuz, mankomunitateak eta sor ditzaketela eta eskuditzua horrela emanez.
bere hizkuntza politika garatzeko lege babesatu gaur egun udalak, eta zerbitzuen eskaintza ez zerbitzu ez ari giren ez bere hizkuntza irizpideak aurrera eramateko almena ere badu, eta zerbitzua kontratatzekoan ere aitortzen zaizkio hizkuntz irizpideak, beraz hor badago esparru handi bat zerbitzuei dagozkiolarik garrantzi handia dutena. Eta gero, lehen esan dudana, mankomunitateen kontu hori eskualde bakoitzaren ezaugarri entara egokitu behar da, eskualde bakoitzak ezaugarri propia egokitu erako. Horabait eskualde itxiago izanen ezke, eskualde irikiagoa, populazioa, egitura, lurralde antolaketa, mila faktore egon daitezke mankomunitateen antolaketetan. Guazen ikustea batzuk, adibide batzuk, zer dira beharrezko, esan dugu ez, udararen iztea da, eta gero formatu dira, guztiak hor da. Bat, eta gehien ezartzen dudan bat nire ibilbidearen gatik, hezkuntza sare graduala eta osagarria. Irritiki eta berdurik eskolarik ez badute, hiltzera doaz. Lehen biziko gauzak desagertzen diren eta herri batean, dira eskola, osasun atentzioa eta taberna. Eta ja, buru baizatzen da ja, hori, gara bat, oain dara gutxikirak ditu dana, eskola baten behar sanatorioa jarri dute, zaharrez bizarra garrak edo dutako, gari txiki batean, Galizia aldean zer uste. Hemen, eskola, garai baten bihurtu ziren elkarte gastronomikoa, gure herri askotan, eskolan eraikinean aprotxatu ziren elkarte gastronomikoak izateko. Oain, elkarte gastronomikoak ere zaga bat ari gertitzen ja, egaz dugu gozoa gian zanatorio bat. Pista bat, bueno, ez torrez, pista bat, zera, sasa, pista bat, zera. Hordu da, eskola txikiak, herri txikiak bizili. Hau funtsezkoa da. Funtsezkoa da, herri batean, zerbitzu hau ezinbestekoa da. Horrein dara batu urte gutxi, urte gutxiko kontua da hau, ni gogoratzen naiz, adinearen gati, borroka hori nola eman zen batez ere Tolosaldeko herrietan. Gurasoak mugitu ziren, nola bat komunitate bertatik atera zen ekimena. Zegarai batean eskolak agrupatzea jotzen zen. Horre suposatzen zuen herriak une garrasi iritzio, jolasi iritzio, berri hori egin da notentzia. Orduan, borroka bat egon zan, eta zorionez, eskola txiki movimentuek erasuena da sortu zen, koordinazio propioa bat dut eta horregun, eta movimentu oso bat, eta herri txikin eta nire badago garako zerbitzu minimo, eta horre eskola eta barretara. Hori funtsezkoa da. Hau batek, ez bera herriarekiko atxikinen dua, horren esaten zen urten, estrato ze hori ez, primario hori, lukitzeko bizi inarri nun baitxe, argiko lotura sortu da ditu. Eta bere bizitzako denbora gehiena basatzen modu erritik anporan ez sortuko zaio txikimentu hori, edo pertenentzi, komunitate pertenentzi sentimentu hori ez. Orduan, hau nola antoratu, herri guztietan ezin hori besitate izan. Beraz, nik uste, nik adibide bat jarriko izuet, gehien ezagutzen dudalako, eta da, kuadratik horretan ez dakit ikusten da, ez dut uste. Orduan, eta Tolosaldeko egitea, ez? Tolosaldeko egitekietan, gehienetan aurreskola badago edo lehen ezkuntza nio badago. Lehen ezkuntza ziurtatu da. Horrekin ziurtatzen dugu ja, aurrak, amabi urtearte, daudela herrien. Herriko bestekidekin, horrek sortzen duen mugimendu osoarekin. Gurasoen artean, jarriz horrean edo talarra bazkaltzea, herriari bizitza ematen dio. Imaginatu zuen bestela, aurroiek hartu eta goizean goiz bizkutatzen dira, herri ez dago bizitzari. Gurasoak ez dira ateratzen, txetik. Gumean ez daituz eskola gama behar eta bat da. Orduan, lehen bizi ziurtatu behar da, herrietan lehen ezkuntza bintzak. Edo txikitikietan, aurre ezkuntza eta gertuko eskolara bideratu lehen ezkuntza. Gero, ziurtatuta dago, lehen ezkuntzatik azti eskualdetara jotzen dute
DBH egitera. Hain zuzen, alegira, horrezketako guztietako eta bat, Ibarrara, Ranetara eta Bilagora. Ari gara ja, 16 urteko mugan jartzen. 16 urte arte, aurroiek Euskal Gungu giro batean bizitzen dira. Harremanak ez dutzen ari dira beste kidekin. Eta gero ja, salto egiten dute Tolosara. Eta Tolosan badaukate eskaintza guztian ez dutzen dute arte. Batxileratua, lanbide ziketa, eta baleta. Hora bai, hizkuntza eskaintza guztia Tolosaldean, eskualdean dago, antolatu. Osoan, emezortzi urte arte, hori funtsezkoa da. Herriarekiko pertenentzia, harreman sareak eratzen dituzte han, lagun arteak, txandola baita, emezortzi urteia, izkuntza hori piurak ere, janaiko finkatu bat gelditzen dira orduan. Eta hori sak, salto egin dute gehiago eroia, universitatera eta bat. Baina ja, badaje bat badute, harreman sareak estututa dauzkat. Beraz, hezkuntzako hau, nik uste herrietan, gure herrietan, zerbitzu ezin besteko dela. Eta hor, denok borrokatu dago dugu, bertako gurasoa borrokatu ezin bezala, zerbitzu hori zinurkatzeko. Herriari bizitza ematez gain, hizkuntza aldetik hizkuntza komunitate pertenentzia txikimendua, eta beste bestein bat gauza lortzen direlako horren bidez. Bestetan, gero, esan da ez dago, gertuko eskola hori Euskal Herria izan dut, eta da, zorionez, nire dukoa, bere este herria sustraituan herri gintzan partaide izango dena. Hemen, gabezio batzu bat daude, zire bai bat eta ditu egun, nahi bazute, baina badau bezit egin batzuk ere. Herria eta eskola arteko sustraitza hori, eta harreban ukretan. Gero, osasun sortuzua beste hauek, azkar-azkar pasako ditu, antzeko planteamendu batekin egin beharko liraketelako. Osasun zerbitzua ere, herri txikienetan, aste behingo bizitza izango da gira, gero anburategia eskualde buruan, edo azki eskualdean eta bat, kontratu beharko lirateke, eta gero, zerbitzu horretan, profesionalen hizkuntza profila, beraiek esaten dute, euskaraz da izango. Gizarte zerbitzua. Hemen, egozen herritarren nahia zartzen garenean batez ere, etxetik alik eta gertuen, etxean edo alik eta gertuen egotea ustezen zain. Hor badaude programak, etxean bizi programa eta bat, nolabait zerbitzu horiek emateko. Hemen ere, mankomunitateen zereginia funtsezkoa da. Nik ezagutzen ditu da kasuetan, herri ez daude eskualde mailako mankomunitateak honetan, baizik herri hiru eta lau ditu, eta mankomunitate bat beste bat. Nire eskualdean uste hiru bat mankomunitate daudela gizarte zerbitzuak emateko. Gizarte zerbitzu horien eskualde mailako antolaketa bat ezinbesteko izango da. Batetik gizartea zartzen doa dago. Eta hor, hainbat eta hainbat, zea izango direnako, behar sortuko direnako. Hemen bai azpimarratu nahi dutela, zaharren zaintzarekin eta hizkuntzarekin zer ikuskia duen atal hori ez. Ira horrein txu arte, zahar horien itxarri boten ziren, zehizen osabakin, nolabai zaintza hori zegoen, ziurtatuta, bertako komunitateak emana, etxekoak edo zokoak eta bat. Gaur egun profesionalizatu egin da hori, zerbitzu sozialen kontu hori, eta hemen hizkuntz profila aldatu da baitak, profesional asko, denok zautzen ditugu, azken masareko zaintzen duten dana, berdan duena da. Nik izan badokat eta berdan duena da zaintzen duena. Zer gatik, Euskaldunok ez dugu nahi, zera horretan lan egin eta lan horietan egin, nubai, ez? Orduan, hor, aldaketa daude, nahiz eta zerbait programa egiten ari dira, martxan daude, ba, profesional horiek euskaratzeko, eta euskaratzeko, eta ez, gaztarrak eta bat. Hor badago, Gracias.
Orduan esan dakoa ez, mankomunitateen kontu hori oso importante da zerbitzu sozialen kontu horretan. Ekipamendu soziokultural eta horri lotutako eskaintza. Ez nahiz duzatuko, denbora horretzatik, denon alakin. Hemen ere mankomunitateen kontua oso importantea da. Bi kasu egonek ezkerak. Musika eskola. Erritik atera gara eta jutea, edo bestea, da musikariak irakasleak errin etortzea. Horbago, horbatzo musika eskolarik kasuan ikizontzen den, errizerri dali, herrian musika eskola eman ez. Osa, erriko unian ez dira, erritik ateratzen, baizik eta erakutsi erakutelek, hemen ere, mankomunitate maila funtzionatzen du, ez herri guztiekin, ez eskolade maila, baizik herri batzuen artean. Hemen ere, mankomunitatea ezin besteko izango da, zerbitzu horiek ziurtatzen du. Bueno, hemen beste goza, denos, azpigitura erosoa, deno nahi dugu etxe egokia, hornidura, agiagunidura, eta aisialdirako ekipamentu eta eskaintza egokia, irudegi bat, edo inguruko aur parte bat, edo, bueno, funtsezkoa diren oinarrizko merkataritza, hemen ere, ba, askotan esaten du, 0 kilometroa, eta ekoizten guzti horiek eta bat eta bat, askotan ba, baten da bat, farmaziak esatzen dut hortikoa, horrietan posible diren gauzak. Talanen alkartea, hau, herri askotan hiltze prozesuaren esan dut ez, eskola oso guntzat eta taberna. Taberna, taberna gaik edo bilgune egin ez tali badago, nun sozializatuko dira herritar horiek, ez nekez sozializatuko dira. Hemen bai azpibaratu nahi dukela gauzatxo bat. Azken urteetan ematen ari den fenomeno bat ez, taberna horien kudeak eta askotan erdoldu nekartzen dut. Arrasgune bete-beteak diren kasuetan, tabernak kudeatzen duena erdoldu da, eta hango aro soziala, hango jardun nausitasun moldea, izkuntz nausitasun moldea, ziaro aldatzen da. Eta ia erderaz ez dakiten agureak ikusten dituzu, tabernariokin erderaz. Hori, hor dago, nik ez da soluziorik, noski. Baina, da fenomeno bat. Askotan ez da, lehen hemen esan da bezala, fluxu horietan zenbat erdaldun edo faten lehen erderatea, bezik, nolako erdalduneak ere, ze erdaldu batzuk lotara bakarra batu dira eta herri horretan ez dute harreman sarrerik eta ez dute eraginik izkuntz komunitate linguistiko horretan, baina beste batzuk oso aktibo izaten dira, eta elkarteak apuntatzen dira, eta elkarteko ekin guztietan, eta bar, eta bie oso aktiboa, oso jatorak, baina izkuntz nagusitasun moldaeraren sekulako aldaketa eragiten dute herria. Zautzen dugu kasua ez. Mundu digitalerako lotura, hau ezin bezitua da baita, herri txikietan, askotan konektibidade arazoa daude eta hemen aipatu bat egiten du marko horran esaten zuen aurtengo ekainean oikian ez ba digitalitatea ere txikien digitalitatea eta egiteko ba, digitalizazio kanpaina bat berri eman zuen internet hau zuen herri txikietara eta zabaltzeko nolabait ezin bezitua delako hori ere gaur egun bai askotan basarrin eta bat gaur egun basarritan askotan modu digitalean da modu informatikoan kodeatzen dituzte besteak, baina baita ere, erritziketan eta arrasgoetan horrek aukera asko egiten dituelako. Etxeko lana egiteko, edo etxetik egiten dela hori, edo itzuken intzadela, edo beste, edo jendeak, edo beste atera beharik ez duen kasutarako konektibidade egoki batekin, oso hori ezin besteko izango da, zerbitzu hori eskintza baita. Garraio sare egokia eta osagarria, esan dit hemen ere, garraio saren kontu hori hemen aipatu dut ez daiz luzatuko ez. Hau eta beste zenbait zerbitzu, lasai ikusten ditzake eta sakondu funtsezkoa direna, nire uste. Ez dut hitz egin, kasu askotan ematen dira, adibidez oso politika da, lehengoan irakurri nire atarian, hemen ez dago zerbitzu erlijiosoen kontu ez dut aipatu. Baina, Tolosaldean, herri txikietan guain maliko apaiz bat ari da mezak ematen euskeraz.
zekira zekit, gozatiko begia, nahi baino maliko apaiz da, eta alegin, hauzizketan, hartzo, eta bat maizera materiari dira, euskera ze materiari dira. Servitzu bat da, herriari egiten zaio servitzu bat da, eta kanpo diktori da materia ematen du, eta bat, servitzu hori gutxik aprobetsatzen dute da batakin. Baina, bueno, servitzu bat da, herriari ematen zaio. Bukatzeko, bukatzeko, bateko, oinarrizko servizu eta garrantzia erritikoa mantentzeko. Batez ere, bi zehatan ez, batetik, herri kohesioa, ezinbesteko da servizuetan, eta bestetik, hizkuntzaldetik, hor sozializatzen dira, hor sozializatzen da jendea. Behe mailako funtzioa, hor ematen dira, hor ematen dira. Tabernan, dendan, kultur ekitaldietan, aixialdian, musika ikasten hor ematen dira. Eta hor finkatzen dira nagusitasun hizkuntz, nagusitasun moldaera hori. Horiek funtsezkoa dira komunitate linguistikoreko. Horiek eman ezean, eta egia da ez direla aireak ez dikoazte hortik individualismo eta etxen sartu eta bakoitzak bere bizitza egitean inguruti doaz, baina ezinbesteko da. Hor sozializatzen dira, hor elkartzen dira lagunekin, hor elkartzen dira herriko beste bidekin, hor hitz egiten dugu, hor asarretzen dira, hor brasura egiten dugu, hor kantatzen dugu, horietan. Horien ziurtatu ezean, kanpoan egiten dugu guzti hori, herritik kanpora, herri hori bat guzti. Servizuak funtsezko egin duzuna du herri bizitzan, eta hizkuntz komunitatearen mantendu horretan. Eta bukatzeko, zerbitzuak jasoa batek ez eman ditzaten arnasunean. Zerbitzu emaile bihurtu behar du arnasunean baita, ez da gara jaso eta udaletxe izikitu eta kordoatun izikitu eta bat, lehen esan dugu, ez, komunitate batek ere kabuz, zenbait martxa, zerengo kasua aipatu da, auzolanaren kultura hori, ez, auzolanean hainbat gauza egiten zian, lehenko zerbitzuak ez ziren batean, herritarrak, ba, gu, umean ginen, herria gauzolan egiten zen, eta umeak behar parte hartzen duen, garita partituz eta odore txartzen zuen ardua partituz. Eta ja, dutxia ezea batez ziguten, atxorra batez ziguten, ez, koitzen bateko. Beraz, hor bat zegoen kultura oso bat, neurri batean, ez dakit noraino, biziri mantendu den leku batzutan bai, eta oain, gauzolan erako deiak egiten, ja? Eta ikusi ditut, egukaritan, herrietako zeatan, gauzolan erako deiak, ez dakit, arobi bat, kondondu behar derako, ez dakit behar derako, hortien dugu bat, eta arrasgunetan zerbitzu beti eman izan du dira. Barretegian non jarri dira. Euskarazko egon handiak non egon dira. Osea, hizkuntzarekin zer ikusi duten zerbitzu asko, aspalditik, arrasgunek eman izan duten zerbitzua da. Monzonek urtizun ikasi zen euskaraz. Orduan, kutsirazu bide izan, euskara ikasteko, arrasgune bat egon behar du. Eta bar, eta bar, eta bar. Nekazaturismoko kontua hor dago, zerengo kasuako esperientzia, eta beste bat esperientzia, ba, servizu emaile bide hori urratu beharrekoa da. Eta bukatzen dut horrekin, servizu emaile bide hori agakatu eta begari ez lantzea, oso izango da garrantzitsua. Ze komunitateak auto eraketa eta autoregulazia, regulatzea eskatzen dio, bere kabuz antolatzea servizu horien, ez penean besterik. Ez denean besterik. Hor, adibide batzuk, esteka batzuk eta banituen, adibide batzuk ikusteko, baina hortik onartu bidea. Zerbitzua jaso, eskatu, eratu, eta bere bukuari eman, askotan, eta kanpokoari. Kanpokoari eskini zerbitzu egiteko eta. Eskale asko. Mira, aquí la base.
nahotik handatu. Hogeitik gora. Interesanagoa, vale. Sortzi garen mendean zen, lehan Euskal Herriko errekari dutxatuena. Vale, galdera da. Mila behatzen da hidrogita marrean, zen bazuten. Mila behatzen da hidrogita marrean, zen bazuten. Vale. Eta hidrogita marrutele nago, mila eta behatzen horren urtean, batez. Ordan, esan ezakegu eskualde horrek tradizio industrialik ez zuela. Horak ez nari ditut hidrogita marruteko. Hidrogita marruteko, ez nari eurteko transmisioa pasatu daiteke olarik, gorriño darik ez dagoen eskualde bat eta familia batetik bestera. Orduan, nik, a ber, askotan, bizi dugun egiture produktiboa ego euskal herriak ekonomiaren transformazioari oso lotuta, dauka lotura, horrekoarekin, dauka lotura, herrioi inguruan, tradizio guzti hori mantendu zalako eta lotu zalako behategiekin eta bar, eta bar, eta bar. Bale, hor bai da lotura. Baina horrek ez da esan leku guztietan, transmisio dira horrenik, nik uste, asko zer gehiago daukala, dago oso figurak gara. Hau da, leak egin duena da, izan da, industrian fokalizatutako edo zentratutako garapen bere du. Eta aldiz, zer gainen egin dutena, izan da, paisaian, ondarean, turismoan eta artisautzako manufakturan ondarekutako prozesua. Bietan, ba, inguru neak ere laguntzen du, hau da, leak ez daukat tradizio industrialik. Memoria batetan eta genetikoa edo ere, igual bai, baina. Berez, jendea zekiena manufaktuen eta industrian aritzen zena, jende gutxi. Nahi bat, emakumea gutxian eta bat. Aldiz, zerainek ez daukat behar, eta sain hola behar egin guzti hori industria guztiari zuelako. Horrela, justo, apostoa egin zuten, edo bazko piatzera horra goena, hemen dit, ez dago zen zerretan irakit. Eta gero oso garantzitsua. Zerainen, prozesu hau aurrera atera duen irantzatzen nagusiena, Jakob Errekondo, bera paisajista da. Erratian ez zuten dizuten. Aldiz, lehan, prozesu guzti hori irantzatu duen pertsona nagusienetako bat, Kortabetarte, bera ingenieria, industrial. Igual horren, markatzen dut zitu diatzea elektoriak. Kontestuak ere, bauka bera industria. Eta nik olei irnik gara ez bat, emango ez. Behar esan dut uste hola batzuk, baina turismo hori bilak egiteko uste dut. Baina berez nire ezin dut amarrean, da izan industrik ez zegoen. Eta egin duten izan da, garapena industrian zentratu. Zailena da. Gaur egin, herrietan egiten duna zen da, zerbitzua, komertzioa, oalko hau zaxikien. Industria sustatzea asko zer zen, ba. Zora eski lehen eta nesan guazan. Hora du ez dut mirak edo. Eta beti de txarra, alde bastar batetan, eta dizi industriak ikua, bu, eta derpente hori egiten dut. Bueno, xoriak, jantzuna da gara, industria mundia gara, zeren batetik munduari eskintzen diogu ikuspegi artikular bat, eta bestetik berreskuratu ez dut Euskal Duro zorion txugu izango ineke langile hobea, produktibo hoa, eta bar, eta bar, eta bar, behar zen duzu izua, eta? Zer, zabatuko duzen, sozioekonomian zabatuko du euskera, edo euskeran, ekonomiak zabatuko du euskera, edo euskerak bizi, berrituko du ekonomia. Ba, nik asko azpimarratzen dut multifaktorialaren konzeptu hori, ez? Ez dira, ezin dira, nik uste osotasun bat egiten dela, eta herririk ez kalema dago ustez ez salbatuko. Beraz, sozioekonomikoki herri hori bizirik mantendu beharko da. Eta era berean, hizkuntza ez kalema da salbatzen,
nire ustez, harreman oso estua dagoela. Oso estua, oso estua da. Bai dakidana, abai ziurta dezakedana da, hemen aipatu den arnasunen garrantzi izugarri hori. Arnasuneak mantendu ezean, nolabait, referentzi nagusia galtzen du. Arrubi nagusia galtzen du. Begirotu zuen nondik atera diren irrati esatariak, telebista aurkezleak, osea, kasu oso gutxi dira, badaude, baina kasu oso gutxi dira euskal arnasmonetatik atera ez direnak. Nolabait, euskal kulturari ere emaria nondik ematen zaio, nagusiki. Beraz, arnasmone sekulako garrantzia duen zentzu horretan, baita ere. Nolabait, dira proiektzioa eta referentzia, eta arrobira. Referentzia, euskalduntzen ari den batek nondik hartuko du referentzia nagusia. Ikan hori ikasiko du, ikasi nahi dena. Bazkaitin egonan, bazkaitin egonan dibatzuk egin ez eurasko. Freddy Paiako izaten zuen, bazkaitin izizula ikaitz egiten. Ez bestela nu, ez bali maduzkagu gauzoie. Osa, zentzu horretan da inbersioa. Beste guztientzako, euskalduntzen ari direnentzako eta bat, erreferentzi direlako baita ere. Nun elikatu, nun. Osa, hoi, zerbait naturala da. Gure zinela bat, inglese ikaztean nahi antzen ditugu. Arras gure inglesetara. Arbaliko dute, inguru horrez ezak da joki denean, ez dizkuntza egitze egiten duen horbat. Beraz, hori da, funtzean, arras gure garrantziaren zea, ez? Zentzu horretan, oso lotuta daude. Osa, izan arnazune bat da, baina ustutzen bada, eta izkuntzan ezin du mitzegi, zerari ez, ja, ezin du mitzegi. Beraz, nolabait, iraunkortasun, jasangarritasun eta horreka bat eman behar zaio gari. Nolabait, oso lotuta daude, oso lotuta daude. Lehen esan dut, ekonomia linguistikorik ez dago, komunitatearik ez dago. Komunitatea linguistikoa da, lehenbizik komunitatea da. Eta komunitatea bizi irauteko, ezinbestekoak izango ditu, bizibideak, zerbitzuak, eta bar, eta bar. Ez dakit erantzuko. Beste galdera egiteko, badezue hizlarientzat. Xabierren dutxak ari eta bazen dut egota. Izan dut, esan ega, zure bankartzearen hasen da. Horretan pentsatzea da informatik, handa izuden gugutea, arrazunetik, eta nik nire pasakotok, nik nire arrazunetik, telegiatetik, alde ginen donostia, donostia izan zelako, nire horretan nire arrazunetik. Nik euskeraz ikasten jarraitu nahi nuen, eta altera bakarra, amalokatekin donostia. Eta, bueno, behasen, torosa edo donostia ez dukin aukera gehiago, bueno, gaiatan gudeko ikasketak gurutu alizateko, eta donostia zuntzan, arrazunetik da, donostia nire. Ez, hau diot, hau diot, esan egin ez, etzan egin eta, zekin egin egin bizartzako egin zen, ez behar zartan bizi, tolosan bizi nahiz, ez, esan egin egin, ezantzen egin dudarako, nire kasu, ez oso bertuko, bidamikoak, bat azkiti bizi da, lau semela bat dituzte, bat semela bat, semean eta laba donosti bizidia, eskazkeiten bizidia eta eskazkeiten bizidia. Bidarin, teoritzen da, eka bakarik, eta zaintzen du, oartu maduen teka batek. Zari, egoera, errealista hori dela, kasu gehienetan. Kasu gehienetan. Eta hori ere izten dide bat eman behar dut egura. Zari, nik uste hemen beste gauza bat egiten dut egure ez. Eta da, komunitate pertenentzia. Neko gara egitikotan gaude, gaur egon atxikimentua, derriarekiko pertenentzia eta horiek gandut dute, auzola garrantatzen ez dut, hau dena politan egiten dut. Zorien, komunitate pertenentzio horren indarra urtu da, bere ustez, urtu eginda. Eta bestetik, gia soziala banta da. Zer, erri askotan, arrazun askotan, adin biramidea ikusi izte ditzago,
ideia sozialik ez dago, guai geramen planteatzen askotan ekimena gazteentzat eta bat, nire eskarri horretan gazteentzat da. Leheno esportapeiten zian. Oan importapeiten bat ditugu, zaren ez dago, bertako gazterik ez dago. Eta guai geramen esatzen zerbait ekimen, gaztekin eta gaztekin batean eta bat, nire kontua da, ez gai gutxi daudela. Hoi da egonean. Eta ez dut iritsi nahi, atzo entzun nuen uste dut irratian, ez dakit Sudafrikan edo Australian zen, gobernuak, etorkinak nahi ditu landarun eta zer metropoliak gainizka egin dutela, eta orduan, gobernuak bost urtez hartzen ditu etorkinak landarunetan kokatu nahi ditu. Espero ezagun hemen ez aplikatzea neurri hori. Txikita bizi diena izan da, nire erritxikitateko naiz da dena izan bizi. Gustora bizi dira, alaldegin egin. A ber, eta guantxe konkretzina. Zautzen dut herri bat, zeinetako euneko oso altu batek Donostin duen erosia etxera. Eta jubilatzen da bezin pronto, Donostia duten da bizitzera. Eta etxe horiek, herrin gelditu dien etxe horiek, etorkin berri ez handia betetzen. Orduan, ez dakit oso fenomeno orokorra dan, baina nik dexente ikusten den. Donosti entzuten den euskera neurri handi batean, Goierri aldeko jendearena da, eta ez dakit Urolaldetik gertatzen. Baina alde egin nahi dugu herri txikietatik. Eta uste dut, lehen baino zerbitzu gehiago dagoela herri txikietan. Horren, ez dakit hor zen fenomeno haidan gertatzen, eta mentalitate horiek, nahi horiek, erosotasun horiek gehiago lotzea herri handi batekin. Bueno, ez dakit, nahi ze pentsatu dut. Bai, nik uste lehen esan duguna ez. Nik uste fenomeno ambibaren talera. Badago joen hori, gaztean inguruko inguru berrietara edo eskualde burura edo hiriburura joatearena, badago baita ere nik uste gazten horren herrian kokatzeko atxikimentu fenomeno batzuk eta herri giroa suspertzeko eta zerbait ekimen eta bat badaude baita ere, ez? Guztiz ez korran ez nez, nik uste baikorra erabizela, gertatzen da horren esatetena, oso gutxi direla, korpuz sozial hori, gazten korpuz sozial hori, oso beharra da, oso euskorra dela, oso gutxi dira, zoritxarrez. Eta bestetik, nire hemen aipatu da, ez, garraioak eta pixka bat igotzea, ez, ba, nire izela bat ikusetzen zuen basari eta lapideak egin zirela, ez gora iotzeko baizik, dela beste. Ibaiak ere beti berak egiten duela, eta orduan bidea egin bezain da izela basarretarren bera gutxi zirela. Izela bat esaten zuen. Orduan, deno jontzen dugu, erosoago edo zerbitzu gehiago edo dituen zertara. Horregatik, nik uste funtsezkoa da, oinarrizko zerbitzu gintzazi erudikatzen. Osa, norabait, atxikimendu hori sortzeko herria, ez? Emozortzi urte arte baiaran, edo eskualdea baina zaude, lagun artean egiten badezu, lagunen egia edo motilu laguna, edo bestea da, beste motilu laguna, hori. Han egiten badezu, beti ere lotura handia hori izan duzu, pertenentzia, atxikimendua, bestela ere bizki urtekin jagunan hori behizu ez dekin nola eta gaukin agurrazioak ez dekin nola eta amabirako ja ez dekin nola autobusezkin hori behizu nik uste dinek ez. Horregatik garrantzik eratetan nik eskorraren jarri dut funtsezkoa delako nire ustez ez. Eta zorionez lortu den servizu batera egin zait. Eta herriarik iku atxikimentua sortzen duela ez ikasleen datakari behizik gugasunetan eta ikusi bestik ez dago eskola txikien festak eta bat eta bat gide hortatik bere uste zortik onako denukenz. Eta lehen esan dutena servizio behin. Osea, ezin danen servizio hori administrazioak ez digunen eskaintzen eta bat bai eskatzen, esikitzen da segitu lan kodeo, baina askotan hauzulan egin ikerko ditugu gauza. Hauzulan egin, ez? Zenbait ekin egin horrela,
duzula bentzerengoa, kasua, edo beste zenbait, gure hau zua, elkartea, eskola zara, elkartea bihurtu zen osolaren. Badi eusua zara, beste agotza, beste agotizizta, eta, bueno, eskatu balen bihurtu dara etxeia gero bainik edo elkartea gara edo. Horiek ere inbertu dira. Atxikimenduaren garantiaz erogatazeko hiru adibide. Bat, badago enpresa bat, gainitza burua gara gontzana, kasutu zana, kasutu zan beste faktoria bat, maiaren uste. Bat, biziarekin bitako bat itxi egin bat zuen. Logiko nazan, maiarikoa mantentzea, kasko zerbetuago daukalako, garrerako, eta garretaba, eta izaburuagoako gaiztea. Eta jabeek erabiltzen justo kontrakoa egitea. Eta behi, prez zeuden bere errentagarritasuna bi hiru puntu galtzeko, baldi eta enpresa horrek bere sustraiak bere erroa duendik lehan mantentzeko nahi mazituen. Kontrakoa egite bat, Zaraitzu Baiara. Zaraitzu Baiara, Pirineotan, Apapirineotan, gainberan egonda urte askotan, populazioa galtzen eta bartabar, eta bertako egin hitz egiten, esten, baten, ezke hemen gazteek, ikar gazteek, eta amasi dute betetzen dutenean edo, zik, amano, eta amasi, ja, irun berri gazten bat dute ustez, eta gero, ja, amasi ikit aurrera irun jarazen bat zuten lehen, gari baretan ikastera. Zaraitzun sekulako gorakada egotzo patatarekin eta gizera markadan, eta horri esker, Zaraitzuak behienek badute etxe bat irunia, erosia. Eta beraien mentalitatea, beraien semea labi transmititu diretena izan da, hemen geratzen manuen bazara, zakasatu bazara. Horrotan egin. Bona, karo, mentalidadea hori balin bada, jende gazte guztiak egiten duena da, inoen ikasten du, universitatean eta hartabar, eta beratzen da. Eta hori dela urte batzuk, Otxakiko kapunera, joan badu bazarete, hori dela urte batzuk, bost gazte, Otxakiko bost gazte kartu egin. Bost gazte horiek, Iruñan beraiera bosta zuten eta utzi egin zuten. Eta hartu zuten, udalak deituta hartu zuten ekamen. Eta herriko zahar guztiak, zeuden, zaten zaudet, erotuta daude zarek dute hemen, usamen ezak asatu ezan dara, zetezte egin dara, ala gazen nuen, zarek den zute hemen. Bueno, hor, mentalidade txoke bat da. Eta horrengo urtetan erronka zen, ea lortzen zuten beste bost gazte lanpostua lortzea Irungarriko azien edo bertu, bizitzera batea otxakira edo bertura, eta horrela ahalmena izango zuten, goku nahiko izango zutela, futbol partidak jugatzen. Horrela, gauza horiek oso garantzitsua dira. Diskoteo bat zabaldu zuten otxakin eta goberzuak itxi egin txiarazte egin duen kontura jartzen zitulako etengabe. Eta horre bere zakuzten duen aizia. Hora, atxikimendu agarantzitua da, servizu agarantzitua dira, eta aizia agarantzitua da. Eta bukantzeko eriozaren kontuarekin zereineko beste adibide bat, eta da, hori dela urtebe batzu, lehen aldiz, jakoa berak eman zuen nintzen dira, zereindaren aurrean espikatzeko zin nintzen zen, zereindaren ibilbidea eta esperientzia. Lehenengo handia zen, eta oso gara lortzegoen, esplikatzen zereindaren, zer egiten zereindaren. Orduan, momentu adetan, emakume bat hartzeko zen, jubilatua bera, eta esan zuen, bera, ba, nire ustez, ideiak, nire ustez, egin behar dugu hemen, kun, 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 eta botazuen ideia bat, eta gaina oso bitxia izan zen, ze, kontua da, ideia botazuen, egin zuen, estudio de viabilidad, el plan de negocio, eta gauza horiek. Eta gaitu egiteko, ba, hau zer da, laurarriko, kutsako, karezoeteko, ez, hau behar txiko handi, bada, edo horiek ez du, hori behar egin du, analizi guztia, analizi behatziero, eta hori da. Eta bako erko horretzen zuen azan, beti esan dugu, zeinak ebere eskola perskatu zuen, beti esan dugu, zerenien ikasi, bizi, eta da. Eta gaitu, nire ustez hori aldatu egin dugu eta osatu egin dugu. Zerenien ikasi, bizi, lan eta hil. Eta orduan, horren aldeko apostuak zerren ez. Orduan, zure aski da ez fenomeno berdina, Bakoetan egin dira joatea,
Claro, nire guraso eta nire pentsa zen dute baita, nire guraso eta nire zitzarriko adira, eta pentsatu zen dute itxarira. Baina, karo, beriek ez zein da, momentu batetan, eta jende ez okitxe aldatzen du horregatik baita ere, ea, zentzuia daukan, ea, osakidetza zauden, edo osasunbidean zauden. Eta osakidetza eta osasunbidean atzean, bitak imaginarioan ez berdintasuna da. Eta ez berdina da, urretzutik direk, ospitale bat ekitzea, edo sakan amari bat zaude bizitzen, behar igor ez zirunia amarezo, bada. Hora, faktore guztiak, nik uste dut egin arruzatza dira, normalean zahartzaroa pentsatzenako horrez. Meia txikimendu efektu hori edo dimentsi hori idartzen mali badego, bueno, beste aukera bat zuri beti. Txikietatik, Tolosara joaten diren horiek, herri txikietan euskaraz eskolarizatu dira horiek, Tolosara joaten direnean, eskolak euskalduna gara erradunak intoko egiten dut. Euskalduna. Euskalduna. Zorionez, eskaintza guztia, horretak esaten duen eskolarte ikuspegi importantea dela, hor, unibertsitate arteko, eskaintza guztia euskaraz, egin duela. Tolosaldean, erderaz dagoen apurra da, helduen ezikete iraunkorra. Helduen ezikete iraunkorra konzea, hori da, epa, epa. Beste guztia, batxile datu alabi dezite eta guztia, eta ere hori da. Eta ikasleen erabilera, nagusia euskeraz da? Erri txiketakoa, normalia ez da. Ah, Tolosan, gure gazte demora baino, erabatekoa ez, neokik ikusaten duen ezer askotan, Tolosan euskara horrela zen erantzen garantzen. Ez zara baitzen, zen. Erritikietakoak Tolosara paten ginean, basaretan egin, kaseros duzpikos deitzen ziguten. Gaur egun zorionez hori ez da maten. Eta zorionez, erritikietakoak Tolosara portzen ginean, euskara zikazteko aukera dute. Eta gero, beraien harremanak uztartzen dituztenean, muski, balaude Tolosan ere erantzerako joera dute nahi da bat. Baina hor dago, eskualde buruen derritikien arteko elkarren harina, ez hemen fluixuak nola ipatu duzuet. Tolosa, Euskaldun dudan eurri batean, Tolosa aldeko herriek fluixuaren batik. Era berean, zenbait momentutan, Tolosa aldeko herriak erdurdu dira, pixka Tolosako fluixuaren batik. Hor badago, harreman estu bat, ez? Orduan, eskualde ikuspegi hori oso importantea da. Zerri bakoitzak batetik bere kabuz ezin ditu zerbitzu guztiak eman, oferta, ezkuntza oferta guztiak eskein eta bat, mankomunitate garantzia horregatik da importantea, eta Tolosaldean, ba, Tolosaldea garatzen dago, eta badaude mankomunitateak eta bat, hori bide hori segitu beharko da urratzen, baina bestetik oso kontua behartu beharko da izkuntz ikuspegi ere, izkuntz mankomunitatea, web hor dago, izkuntzunan komunitate bat. Beraz, Tolosaldeako zaindu beharko da eskaintza hori ezkuntzan bezala osasun gintzan eta bat euskeraz eman dadin, euskeraz egiten dadin eta bat. Ezkuntzan nahiko zirurtatuta da. Ez gira sartu doia kalitatea eta gode mutxuleak eta falta diren, ez? Baina ofizialki esango genuke eskaintza dere duela. Hori hori gortu dago. Gauza bera, aplikatuko da gero, osasun gintzan, dauden amurategiak, eskualde, azte eskualde guztiak, gero, dagoen ospitaleko marka da, eskualdeko ospitaleko esan dagoen eta bat, egitu da bere txua du, izkontzatetik horiak abezean dugu da. Bai, orduan, serbitzu guztiekin ikuste, di elementu horiek oso kontrol hartu dago, ikuskela, bankomunitate ikuspegi hori, serbitzuak emateko garaia, bestetik, erritararekin urbiltasuna, den esan dudana, erritara ari dira, gutxien mutu da dira, musika dobean duena, mutu da dira,
eta gero ez dira ipatu idatzita neukan, baina askotan, hemen esan dezuen fluxio horiek, ez herrien arteko fluxio horiek, gure gazte demoran oso horikoa zen herrien arteko txapeketa, herrien arteko, ez? Gaur egun ez dakit, baina gaur egun ere, baina oso saioa, herrien artea, eta bat, hor badago fluxioa. Eta herrien Tolosa aldekoak gazte herrien artean egin zautzen dira. Zari, eskolarizatu eskualdean egin direlako, noizbait tokatu direlako, eta gero herrien artean harreman hori ere badagoelako, ez? Ba, perso saioa direla, edo txapelketa beraien artean, edo perso txapelketa direla, edo futbol txapelketa direla, zane, harreman horiek eskualdean garatzen badira, asko ziurtatzen da egia, ze haigia ziurtatzen, emezortzi urte arte, inguru gero euskaldun batean, hazi, ezi eta biziko direla, oi, eta hori asko da. Ze, nolabait, ziurtatzeko zura baten bide linguistikoan, hogeita bat urte edo, finkatzen dira hor, kulturak eta goz asko. Eta emezortzi urte, lehenbizik emezortzi urte oso garrantzitsua dira. Herrian pasta, o herrian, herrin inguruan edo eskualdean, edo, ez dakit, beste nubait, eusko urruti, erragio batean bizi, ez dakit erantzun dudan, bai. Bai, beste galdera egiteko jarrezte, Xabi Arrentzat. Zuk esaten zenune ildotik, duzte baita ere, erkotik ere, sinistu behar dutela, beraiek eskentzen dituzten zerbitzak ere askotan, arrazu edatik hau eskentzen bide lan hau kalitate horrela bat dira, ez puntan, ez dira, sartuko kalitatea zeluen. Bai, egiten zen, importantzia dela azken garatzea, herri txikietan edo eskola txikietan jasotzen den hezkuntza, askotan, bueno, eredugarria eta kalitatezkoa dela. Gaur egun hezkuntzan dauden metodologia aktibo berriek, sarri askotan aipatzen dute, adin desberdinetako umeek, elkarren artean hainbat ekintza eta hainbat asignatura edo hainbat gai desberdinetakoan nahastuta erakatsi eta ikasi behar direla. Eta hori izan da beti eskola txikien oinarri, eta gaur egun eredu bihurtu dira eta esperientzia esportagarria izaten ari da eskola txikie la, bueno, hezkuntza metodologiko beraz. Guztiak, kalitatea zintzegin da ere eskola txikien hezkuntza sistemak zer erakutsi asko duela. Eta hitzak, mekanismi ez duela. Gure asmaz benetako unek jartzen zen eskuntza baina, kalitatezko eskuntza badela. Askotan bildurra egoten da, asmurtako erritxiketan, gai izango tegiren gero erderarekin eta ba, nik ez dut ezagutzen ino, euskeraz bizkiztak izan bat urtarte eta gero karrerekiko edo oztopak izan duen, izan nahi den, erritxiketako pila bat ezagutzen ditu gero, Zaragozan, karrera erderaz egin dutena, zara bankar egin dutena, bizter egin dutena, hasi gara dian, zertasun minimo bat jopi dezakete, baina. Eta ingles ez dut. Ingles ez dut, bai, ez da, bera hauzkenik horretak, murgintze, sakon batek ez duen hauzken gaur egun porotat izartzen zeigu erderen, eta mundua, orduan, ez ere egin gabe jabetu dira.